Ingelesa aterako denez, izan gaitezen jatorrak eta nobleak, eta ipini dezagun esperantoa. Hori baita demokratana eta zuzenena, eta gainera munduko hizkuntzak kontserbatzen eta bizi mantentzen lagunduko duena. Ez, oraindik ez. Orduan horrek zertara garamatza, oso garbi ikusten da, ez garela, heldu hizkuntza gutasunera. Nazioartean, ahalmena duen herrialde bakoitzak bere hizkuntza ezarri nahi duelako beste guztien gainean. Gaur egun hitz politez apainurik, baina azken batean helburua beran da. Ez dakitzen baten mora geratzen zaidan, bukatzeko, 5 minututxo, 15, ondo gaitza. Beste gauza bat, porrotarena eta aipatzen denean, nik hau aipatzen dizuet, niri askotan izan didatelako, eta etxean ere bai, eta zenidek, eta ez da. Baina itorra, zertarako ikasi duzu, nire aitak, bera, niko eta 2 urterekin ikasi nuen esperantoa, eta aitak esaten zidan, zertarako ikasten duzu esperantoa, baina ikasi ezazu ingelesa, esaten zidan. Eta hori jarrera normalena da, eta gainera nire aitak, orain 98 urte dituenez, esperantoaren beste garai batzuk entzunez ezagutu zituen. Gerra garaian eta pixka bat lehenago Euskal Herrian indartsu samar zegoelako esperantoa. Gaur egun oso dago Euskal Herrian, baina 20. mendearen hasieran eta 3. hau da, 50ko eta 40ko hamarkada arte, 2 hamarkada horiek arte, indartsu samar ibili izan, eta gehien bat jende ezkertiarraren artean, sozialista jendeak eta asko ikasten erabiltzen zuen esperantoa. Eta, ez dakit horrek izuen, baina Podemosek Kolauk eta Bartzelonako azken hauteskundeetan esperantoa ere erabili zuten propaganda egiteko, eta normalean ez dago asko esplikatu berrik, jende ezkertiarrak jarrera eta egokiera, hobea, ezartzen erakusten dio esperantoari. Ez delako jendeak, baina, esperantisten artean denetik dago, hori esan beharrik ez dago. Esperantisten artean batez ere hizkuntza zaleak daude. Ez duzu ezagutuko esperantista bat, 2 hizkuntza bakarrik dakizkiena. Esperantista gehienok 3, 4 eta 5 hizkuntza jakiten ditugu. Gurekin lotuta dagoelako oraingoz hizkuntza letasuna. Porrotarena, aipatzen didatenean, esaten ari nintzen bezala, porrotarena benetan ikusiko da, esperantoa benetan nazioarteko hizkuntza izatera eramaten badute ahaltsuek. Gobernu ahaltsuek, noizbait jatortasun pixka bat baldin badukate, hori edukitzera heltzen badira, eta benetan ematen badiote aukera esperantoari nazioarteko 2. hizkuntza izateko, danontzako 2. hizkuntza izateko, herri bakoitzak bere hizkuntza mantenduz, bat ere galerarik gabe, orduan ikusiko litzateke porrot egingo lukeen, baina aukera hori ematen ez zaion bitartean, ezin da esan, lehen esan dizuenan bezala, ezin da esan porrot egin duenik, borondate honeko jendearen eskuetan dagoelako kontua. Hori zera bezala da, euskerarekin gertatu da bezala. Euskera zergatik mantendu da. Euskal jendea egon delako hitz egin duena milaka urtean, inungo gobernuren laguntzarik gabe eta babesik gabe. Hori hitz egiteari utzi badiote, desagertu egingo zen. Esperantoa egoera berean dago. Orduan, noizbait horretara heltzen bagara, orduan ikusiko da, porrot egiten duen ala ez. Lepoa jokatuko luke, ez lukeela porrotik egingo, gaur egun ere ari delako nazioarteko funtzio hori betetzen, eremu askotan eta bateria arazorik gabe funtzionatzen. Honen inguruan niri esatu didate hori utopia da, ametsa da, esperantoarena, eta nik horretarako erantzun bat izaten dut neuk bizi izandakoa. Eta esango dizuet, ni Legazpia naiz, eta Legazpin ikastola 77an zabaldu zen. Horentxe 50 urte bete dira, Legazpiko ikastola zabaldu zela, eta nik zorionez aita euskaldun izateaz gain, euskaltzalean izan duen. Eta orduan aita ikastola zabaldu zuten deneko egunean, adinean geunden zeneagabak ikastolan sartu gintuen berehala. Eta orduan, ikastolan hasi ginen, 77an, eta ikasketak egiten hasi ginen, eta nik garai hartan ez nekien noski, baina gero jakin nuen garai hartan
hizkuntza azterketak egiten zirela Madrildik aginduta. Eta horrelako aztertzaile batzuk bidaltzen zituzten jendeak ezarri gabe. Eta Madrildik etorritako aztertzaile horiek Euskal Herriko zenbait lekutan jartzen ziren, ea zerrentzuten zuten neurtzeko. Kaleetan eta 1960ko hamarkadan, esaten ari gara. Eta gero txostena egiten zuten, Arrasaten Jesukristok ere ez du hitz egiten euskaraz. Eta Donostian gutxiago, eta Bergaran desente, eta horrela ez da. Eta Legazpiko txostena ikusi nuen, gizondutan nengoenean. Legazpiko txostena ikusi nuen, zorionez interneti euskara aurkitu behar izan nuen pitxi hori, liburu batean argitaratu zuten Madrilen, eta ipintzen zuen 60ko hamarkadan, hau da, ni ikastolan hasi nintzenen, mutikotan ikastolan hasi nintzenen, Legazpiko neska mutikoen artean 11% ginela euskalduna. 11%, hau da.